auzoan dago, Paris eta Praga, ta eraman alzaitu nahi duzun plazara. Seme asko dituta, Araban bebada, zugeltz bat bezala eta luzea da. Goizean guk etxean jaten dugu asko, energia asko ematen ohi digutelako, txokolatearekin probatu beharko. Haurreskuntzan badago patio ordurako, haurreskuntzan badago patio ordurako. Bi parte ditu honek badakar batzeko, etxean egoten da pantxo egoteko, itxura asko ditu polita izateko, ez daudenekin errez komunikatzeko, ez daudenekin errez komunikatzeko. Hango urak badute, benetan diztira, oporretan joateko denon ikusmira. Igual zara beti, horko mendira, Pazifikoan dauden irla batzuk dira. Beti azkar badoa, niretzat ederki, pilotoak bidea, berak ondo daki. Eta bere leioa, ezin da ireki, gure buru gainetik pasatzen da beti. Hori adierazteko asko baritu, pertsonengan batzutan aldana baritu, ahoan irribarre handia agertu. Gaztetatik dezake pertsona sentitu, gaztetatik dezake pertsona sentitu.